eta eskubideen inbentarioaren zuzenketaren onarpena balegokio 2012ko abenduaren 31ko datarekin. Punto séptimo, aprobación si procede de la rectificación anual del inventario de bienes y derechos de la corporación referidos al 31 de diciembre de 2012. Gai hau, Ekonomia eta Ogasun Informazio Batzordean eman zen eta hona ekartzen da onartzeko. De este tema se dio cuenta en la Comisión Informativa de Economía y Hacienda y se trae al Pleno para su aprobación. Bueno, bai, komisión azaldu egin zan, orduan eztabaidatze txandan bertan zerbait esateko, Teresa? Ez? Eta Leire? Aurreko atalean esan dugun bezala, dokumentazioa komisioan bertan eman ziguten eta gustatuko litzaiguke konbokatoriarekin batera dokumentazioa emon ahal izango bazan, denbora hori edukitzeko asuntoak aztertzeko. Bueno, ba, bozkatu egingo dugu. Zazpigarren puntu honen aldeko bozkak. Por lo tanto, este asunto queda aprobado. Beraz, gaia onartu, reconocimiento de obligaciones. Gai hau Ekonomia eta Ogasun Informazio Batzordean ikusi zen eta hona ekartzen da onartzeko. Este tema se trató en la Comisión Informativa de Economía y Hacienda y se trae al Pleno para su aprobación. Este reconocimiento de obligaciones que nos explicó en la comisión corresponde a las facturas con la empresa que nos suministra el servicio de recogida de perros en las vías públicas y serían las facturas de febrero y marzo, porque ya a partir de abril queríamos tener un contrato en vigor. Eztabaidatze txandan, Berta, zerbait daukazu esateko? Ez? Teresa? Leire? Ez. Bozkatu egingo dugu. Zortzigarren puntu honen aldeko bozkak. Beraz, gaia onartzen da, por lo tanto, este asunto queda aprobado.